Kaixo neskamutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur, historian eta esploratzaileen munduan sartuko gara. Ba al dakizu nori izan zen munduari buelta eman zion lehen pertsona? Eta ba al zenekien euskalduna izan zela? Gaur ezagutuko dugu Juan Sebastián Elcano. Imaginatzen duzu munduari buelta ematea aurrerapen teknologiko barik, soilik belaontzi bat erabiliz, eta itsaso ez ezagunetan zehar bidaiatuz? Juan Sebastián Elcanok horrela egin zuen. 1519an Fernando de Magallanes buru zuen espedizio bat hasi zen. Baina espedizioaren burua, Fernando de Magallanes, Filipinasen hil zen. Orduan, Getarian jaiotako marinel trebeak Juan Sebastián Elcanok agintea hartu zuen. 5 urtez ozeanoak zeharkatu zituzten. Munduko hainbat lurralde ezagutu zituzten, eta espedizioa amaitu zuen lehen gizona izan zen. 1522an espedizioa amaitu zen. Atera ziren 229 marineletatik soilik heldu ziren 18. Eta behin Sevillara heltzean, Victoria izeneko belauntzian, Juan Sebastián Elcanok bere aztarna utzi zuen historian. Marinel trebe honek trebesia, jakimina eta ausardia erakutsi zuen. Elcanok betetako bidaiatik hainbat gauza ateral ditugu. Gizakiok uste ditugun baino gaitasun gehiago ditugula. Ez ezagunari aurre egiteko trebesia daukagula. Eta ezinezko hitza hori besterik ez da, hitz bat. Historia hau kontatzen digun serie oso ona dago, eta da Sin Límites, oso gomendagarria. Eta zuek, abentura baten aurrean, nora joango zinatekete? Ba al duzu mundua ezagutzeko eta ikusteko gogo handiak? Elcanok izan zituen bezala? Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala, mila esker ikustagatik eta hurrengora arte.